ba, bez espazio bat eskaintzen dugu, seguru sentitzen dira, lasai sentitzen dira, kanpoko arazoetaz eaztu egiten dira bizkatxo bat, dutxak, e, garbi gaiuak, erropa garbitzeko, kafesnea, berotasuna... Horresen bila joten zaizkie, arratsaldero hogei lagun inguru. Hoietako bat, ana da, Estoy aquí no harto de un año y meses. Urte terdi dara matemen. Domino. Dominoan, kartaiokoan aritzen gara, hilea tintatzen, denetarek egiten dugu. Mucho, mucho imaz. Ana eguno txarkoagan, bizitegik kudeatzen duen bisuetako batean bizi da, eta bisitan joaten da noizean behin. Izan ere, orotariko erabiltzaileak daude, kalean bizi direnak eta bizi ez direnak, eta euren eskudago zenbaterainoko laguntza jaso nahi duten. Formakuntxaren bat nahi badut egin, bat, bertan ere aholko ematen diegu, baina batez ere da ibilbidean euren ibilbidean e, laguntzea. Ez dugu geuk ebilbidea zehazten. Dionida horren adibidea. Kalean zegoela, onartura jateko gombidapenari baietze santzion eta orain, eguneko zentro batean dago. Goitik bera aldatu zaio bizitza. Estoy ocupado, estoy Okupatuta nago, lagun asko egin ditut. O kalean nengoenean beti neukan begi bat zabalik eta gora bera asko zeuden. Eguneko zentroan gainera gauza asko ikasi bitut. He aprendido muchas cosas también en el centro de día que antes no tenía ni idea. Eta ikasketetan era bat murgilduta dagoena pako da. Berak ere onartu eman zituen len urratsak eta orain hause da bere egunerokoa. Estoy <repleitura> Debe laugarren mailanago eta iturgintza ikasketak egiten aldi berean kirola egiten dut, ikeri lekura joaten gara aste azkenetan. Hauzoan antzerki talde bat dago eta horre ere sartu nintzen. Hainbat antzeslan egin ditugu eta gero eta hobeto. Bakoitzak bere historia dauka, baina denek sufritu dute bazterkeria. Eurentzata berazgarria izan dena guretzatere izan ziteken, baina oraindik ere gizartearen gertutasuna falta zaie.